Hi haurà locals oberts perquè la gent hi pugui anar a participar, hi haurà urnes i hi haurà paperetes. Asteartea zen, hauteslekuak eta papeletak iragarri zituen Masek, baina kontsultarik ez, parte hartze prozesua baino ez. No és lo previst, però bueno, si no hi ha una altra opció i amb això s'ha de perjudicar més la gent, val la pena. Yo estoy contenta y no contenta porque veo que, claro, solo iremos a votar los que queremos independencia. Alderdien arteko batasunak estanda egin zuen Costa confiar en qui no compleix els acords. eta eszenatoki berria zabaldu zen. Plebizitarioak, herri zerrenda bateratua, alderdirik gabe agian, Kataluniako Asamblea Nazionalarekin negoziatzen ari dira, konvergentzia eta eskerra. Galdera asko daude, erantzuna bihar, hemen Katalunia plazan, Kataluniako Asamblea Nazionalak eta Omniunek euren erabakia iragarriko dute, azaroaren 9ko kontsulta berria begionez ikusten duten, eta zerrenda bateratu hori babesteko prest dauden ala ez. Aras Lahora kanpainaren ekitaldi nagusian egingo dute iragarpena, eszenatokia prestatzen ari dira dagoeneko, bitartean Asamblea eta Omnium bilduta daude, hainbat proposamen eztabaidatzen. Antza, 3 aukera daude. Zerrenda bateratua alderdiek bakarrik eratzea eta beraiek babesa ematea, Asamblea bera politikan sartzea, horretarako bere estatutuak aldatu beharko lituzke. Azkena, zerrenda bateraturik ez egotea, Asambleak alde bakarreko independentzia aldarrikapena programan daramaten alderdiei emango lioke babesa. Hartzen duten erabakia dena dela, hauteskunde plebizitarioak ezinbestekotzat dituzte, 3 hilabeteko epean nahi dituzte gainera.